Seigarren horriko 10. ariketa. Lehenengo honetan, soberan dauden ikurrak, gehi eta minus. Biak ikur negatiba daukate, beraz batu egin ditut. 6 gehi 5, 5 gehi 6, 11 da, eta biak negatibak direnez, emaitza minus 11. Kasu honetan, gauza bera. Soberan daudenak, gehi minus, biak negatiboak, beraz batu egin ditut, eta emaitza negatiboa izango da. Hauek ere berdin dira. Bat negatiboa, bestea positiboa. Handiena, ken txikien egingo dut. Eta negatiboa daukanez balio handienak, hogeiak, emaitza negatiboa da. Horri berdineko, seigarreneko, 11. Bai, gogoratu. Handiena, ken txikiena. Hau da, 5, ken 2. Eta handienak, 5ak, zer dauka horretik? Ken ikur bat? Emaitza ere, lehen aurreko ariketako bezalakoa, baina hainbat nahastuta, bai, orduan, bizi soberan dauden ikurrak. Lehenengoa, positiboa denez, bai, 7 gorrin horria lehenengoa. Ez dut jartzen. Minus, plus, minus. Minus, minus, plus. Ezkerretik eskuinera egin ezingo dut. Lauken 3, bat. Horren ariketa, berdin. Oraingoan, minus daukanez lehenengoa, mantenduko dut. Minus, minus, plus da. Minus, plus, minus. Ezkerretik eskuinera egin ez ere. Minus 5, gehi 4. Bat da. Zi? Gogoratu azkeneko honetan. Handiena, ken txikiena egin beharko nukeelako. 8, ken 1, 7 da. Handienak zer daukai aurretik. Minus ikur bat. Orduan emaitza ere negatiboa. Ere antzekoak dira. Soberan dauden ikurrak. Oraingoan, egin beharrean leheno bezala ezkerretik eskuinera, banatuko ditut. Positiboak direnak, plus bat daukatenak aurretik, kasu honetan 15 ez daka plusik, baina lehenengoa denez badakigu hori dela. Eta negatiboa daukatenak. Orduan, alde batetik ingo dut. Karratuan sartu dituenak, 15. Gehi 7. Gehi 13, eta beste aldean, kasu honetan negatiboa karra dagoenez, 10 bakarrik jartzen dut. Orduan, emaitza hau, ken hau egin beharko dut. Hau eginez, 5, ken 10. Emaitza, 25. Hemen, plus, minus. Minus, plus, plus. Plus, minus, plus. Berriz egingo dut, positibak eta negatiboak banatuta. Bale, orduan, positibo bakarra hau,
eta besteak negatiboak, aurretik minusak dira, orduan hiru eta alde batetik. 18, eta beste aldetik 3, 2, gehi 10. Goratu beti dela positiboak ken negatiboak. Honen baturak 3 gehi 2, 5, gehi 13, 18. Zunetan, 0 bat honek. Orain, 8. horriko ariketetara nijoa. Eta ingo ditut, G. Lehenengoa egingo dut, bi modutan. Lehenengo kasua izango litzateke apuntetan agertzen dena eginez. Minus bat dauka aurretik. Horrek implikatzen du, parentesiak kentzeko, barneko ikur guztiak aldatu behar dituela. 3, eta orduan, minus 8 zegoen, orain, plus 8 da. Hemen, gehi zegoen, eta behingo dut, positiboak alde batera eta negatiboa bestera egin beharrean, ezkerretik eskuinera. 2 ken 3. Eta bestea kopiatuko dut. Minus bat, gehi 8, 7. Eta ariketa berdina egingo dut, kenda. Baina orain, parentesiak kendu beharrean, parentesi barneko eraketak eginez. 2, ken 3, ken, minus 8, ken bat, minus 9, gehi 4. Ken, minus 9, gehi 4, minus 5. Oraingoan, 2 ikur negatibo ditut, positibo bakarra bihurtuko ditut. Bai, eta orain, 2 gehi 3. 2 ken 3, minus bat, 5, 4. Ariketa bakarrik egingo dut, parentesiak kenduta. Bai, ez dut bigarren nean egin detena behin. Oraingoan, parentesiaren aurretik, gehi ikurra dago. Horrek esan nahi du, mantendu behar ditu dela, barnean zeuden ikurra. 9, 2. Bai. Eta orain, batuketa eta kenketa horiek egiteko, positiboak eta negatiboak landuko ditut. Positiboa, 4 da. Honek bakarrik dauka gehi bat aurretik, eta 8ak ere bai. 8, gehi 4, bi hauek. Eta negatiboak, 6, gehi 9, gehi 5, gehi 6. Honean, baturak, 10 emango dit, eta honenak, 15 gehi, 27, okerez banago. Bi hauen arteko, kenketa eginez, gogoratu, izango litzateke, handiena, ken txikiena, eta ikur negatiboa, handiena 27 delako, eta horretik minus ikurra daukalako. Bai, orduan, hau izango da, minus 15. Bai, ariketa honetan kontxetea eta parentesia dago. Orduan, lehenbizi, barneko ingo nuke. Egingo dut, parentesiak kenduta eragiketak egin gabe. Lehenbizi barnekoan zentratuko naiz, eta bestea kopiatu dut. Plus bat dago, parentesiaren aurretik, parentesiak kentzen egin behar den gauza bakarra, mantentzea da. Orain, kortxetaren aurretik, minus ikur bat dago. Hemen, orduan, zezaten du, barneko guztien ikurak aldatu behar dituela. Ken bat dago goian? Gehi bat. Ken? Vale. Vale, eta orain ingo dut, ezkerretik eskuinera, baina dena pauso bakarrean. 3, ken 7, minus 4. Gehi bat, minus 3. Hogeituta 5. 8.
Behatzi, neri 14 bat zait. Hau egingo dut, parentesiak kentzeko barneko eraketak eginez. Hogeita bost. Lau, hogeita behatzi. Positiboa denez, ez diot plus ikurra jarriko, hola mantenduko dut. Hau egiteko, pauso bakarrean saiatuko naiz egiten. 3 gehi 18, hogeita bat. Hogeita bat, gen hogeita behatzi, minus 8. Eta minus 8. Gehi hogeita hamasei, hogeita 8. Ondo kalkulatu badit. Azkeneko honen emaitza, minus hogeita 6. Oker banago ebazpenen batean, esango didazue.